Gaurko lehendabiziko elkarrizketan, sarreran aurreratu den moduan, Euskalgintzak proposatutako plan bat daukagu eta zera da, hemen Nafarroan hezkuntzan, euskaraz hezkuntza jasotzeko eskubidea mahai gainean jarri dute, proposamena hor jarri dute eta hori dela eta hemen ditugu Sagrario Aleman eta Bakartxo Razkin, Euskalgintzako kidea eta Osasunbideko erizaina. Izan ere, erizaintzan lehentasuna jarri egin dute. Horrela da, ez da? Bai, hoxe da, bai. Arratsaldeon bioi. Bai, baita zuri ere. Bueno, konta iguzue zer da zehatz-mehatz eskatzen dena Euskalgintzatik? Bueno, lehenik esan beharko genuke, oraingoan arreta Euskalgintzak aurretik izan ditugu beste batzuk, ez dakit hizkuntza paisaia, Iruñeko udaleko ordenantza, kontuan izan behar dugu Euskalgintza Iruñan ari garena dela, eta ez Nafarro osokoa. Eta aurre eskolak, guzti horietan aritu gara orain arte, ja urte franko badara magulanean, baina une honetan nolabait gure arreta unibertsitatean jarri dugu. Unibertsitateak egiten duen euskarazko eskaintza zein den, eta abuztuan ateratzuten plan, esaten aldugu plan gidaria edo plan gintza hori, aztertzetik hasi ginen, batez ere guraso batzuk beren aurrak euskaraz eskolatu dituzela ikusi, eta hauek gurasoek kezkaturik zeuden gero beren seme-alabak unibertsitatean ezin jarraitu zutelako euskaraz. Hortik abiatuta hasi ginen aztertzen eskaintza hori, unibertsitateak egiten duen eskaintza hori. Behar bada zehatzago esan genezake, baina hitz batean esaten aldugu eskaintzen duten ikasketa bakarra magisteritza dela, euskaraz osorik, eta hori NUP orain duela 30 urte edo uste dela, NUPek dituenak NUP sortu aurretik zegoen eskaintza bera da alde hortatik. Orduan beste ikasketetan egia esan oso gutxi dago euskaraz. Hori aztertzen hasita, ikusi genuena da ze garrantzia duen osasunbidean, kasu honetan bereziki erizaintzak, euskaraz emateak. Eta hor ikusten genuen, plan horretan berean, erizaintzak oso garrantzi gutxi duela eta eskaintzari txikiena hortzegoela. Beraz, hor jarri dugu gure arreta nagusia. Orduan, eskaera litzateke batetik Nafarroko gobernuari lanpostuetan euskara eska dezaten profesionalei, osasunbidean ari behar duten profesionalei, eta bestetik unibertsitateak eta lanbide heziketan eta osasunbidearekin edo osasunarekin lotuta dauden karreretan edo ikasketetan forma dezaten jendea. Kasu honetan, erizaintza euskaraz jar dezaten. Azkenean, euskara ere gure errealitate bat da hemen, eta bere lekua izan behar du. Eta kalitatean ere hori ikusten da, gero ematen den zerbitzuan, edo badaude hor, adibidez erizaintzan, badaude kasu konkretuak anekdotaren bat, eta ez? Ni karrera bukatu berritan nintzela, medikoarekin biztari nintzen pasatzen, eta paixo bat genuen, odo jarioa zeukala burua, medikoarekin hori ikusteko, nola zegoen tipoa, diagnostikoa egiteko eta zehatz-mehatz egiteko. Eta proben artean erakutsi zizkion giltzak. Eta tipoak, ikusi zion giltzak. Medikoak ezekin euskeraz, eta tipo honek dauka burua, nek esan nion, ez burua dauka ondo. Tipoak esan dizu, bere hizkuntzan zer den, orduan kontuz nola egiten duzu eta orduan konturatu nintzen zer garrantzitsua izan zen hizkuntza bat eta gure hizkuntza kasu honetan, ez? Ni orduan ez nintzen euskalduna, euskaldun berria, orain euskaldun berri naiz orain, baina konturatu nintzen zer garrantzitsua zen eta pasatzen nik zerbait egin behar dut hemen, eta importantea da diagnostiko eta pronostikorako. Eskerrak hor zeundela. Eta gero nik uste jendearen txatere erosoagoa da. Normalean jendea zuzentzen da, zurekin elkartzen denean, beti gaztelanieraz. Eta nik bezala nik uste langile gehienak,
baldin badakigu euskera, ikusten baldin badu jendea euskalduna dela, sartzen gara euskara hitz egiten, eta haiek eskatzen dute, sentitzen dira erosoago. Eta horretan ikusten dut errezagoa dela harremana eta edozein gauza. Oso garrantzitsua da konfidantza giro bat sortzea, ez, azkenean, eta horretarako hizkuntza ezinbestekoa da. Hori ze. Eta adibidez, paziente euskaldun asko gerturatzen aldira edo bal daude? Bai, badira, bai. Uste dugu baino gehiago. Zenka, jendea normalean ez da ausartzen euskeraz hitz egitera, zen badakite euskaldun gutxi daudela osasun etxeetan. Orduan, baldin badakite zu euskalduna zarela, zuzenean hitz egiten dizute euskeraz. Eta langile, bai. Eta langile, nik uste du estudioetan, inkestetan egina, ez garela eguneko 0,5-era llegatzen. Eta hori adibidez, zergaitik da? Hezkuntzaren, da lan eskaintzen den lanarengatik edo nola? Ez dugut eskatzen, euskera ez dute baloratzen, zen eremuen arabera euskera badoka edo 0 puntu sartzerakoan edo 2 puntu eta piko. Ingelera berriz, Nafarroan puntuazioa altua dauka 2 puntu, zer nahi dut, Eta hori aldatu egiten alda zonaldearen arabera, ze azkenean Nafarroak ere 3 zatitan banatuta dago edo? Aldatu, markatu. Bai, aldatu egiten da. Aldatu egiten da, hori ze. Eremu ez euskaldun diturikoetan 0 puntu, mistoetan 1,7, eremu euskaldunetan 2,34, hori da puntuazioa. Izan ere, aipatu duzu, euskalgintzatik eskatzen dena alde batetik hori da, ez? Alde batetik gobernuari berari eskatzen zaio euskara hau da nolabait aintzat hartzea eta eskakizun hori sartzea lanpostuetan. Gero jende hori egon behar baitu harremanetan euskaldunekin eta benetan zerbitzu egokia eman nahi baldin bada, OMSek berak esaten du ongizatea zer den, osasuna zer den, eta esaten du ongizate fisikoa, baina ez fisikoa bakarrik, hemen zauri badut eta bai zauria ikusiko du medikuak, baina psikologikoa edo benetan nola sentitzen den hori ere azaldu behar da soziala nolabait, guziek egiten dute osasuna eta orduan kontuan hartu behar da hori dena. Segurazki euskaldun batek gaur egun naiz eta erderaz jakin, segurazki ez du berdin kontatuko edo ez dio berdin kontatuko medikuari edo erizainari nola sentitzen den euskarazari bada edo erderazari bada. Segurazki euskaraz gehiago irekiko da eta hobeki kontatuko dio. Eta medikuak euskaraz baldin badaki edo erizainak euskaraz baldin badaki, hobeki ulertuko dio eta gainera konfiantza ere handiagoa izanen dute eta nik uste dut konfiantza oso beharrezkoa dela olako egoera horietan ez da. Beraz, importantea da eta egia da gaur egun behar bada badirela euskaldunak, medikuak eta erizainak, baina ez zaie eskatu lanbide horretara sartzeko euskararik. Eta guk esaten duguna eskatu egin behar dela. Horrela, identifikatu sentitzen dira, eta nik uste dut, baloratu didate euskara jakitea, eta gehiago ausartuko direla erizainak eta medikuak ere euskaraz hasten aurrean duten eri horrekin, baloratu ez bazaie baino, eta bestaldetik formakuntza eskatzen dugu. Iruditzen zaigulako, importantea da euskaraz jakitea, nik uste dut importantena dela euskaraz jakitea. Lehen esan dugun hurbiltasun hori sentitzeko eriak eta konfiantza hori hartzeko eta lasaiago egoteko olako egora larrietan gehienetan ez da. Konfiantza hori hartzeko, baina nik uste dut hortaz gain profesionalak behar duela bere profesiorako beharrezkoa duen prestakuntza hori ere. Hau da, konfiantza emateko aski da euskara jakitearekin behar bada, baina prestakuntza zenbat eta hobea duen hizkuntza horretan hobeki atendituko du gainera. Orduan, alde hortatik NUPI eskatzen diogu, unibertsitateari eskatzen diogu erizaintza euskara zehar dezaten. Batetik gobernuaren eskutan dagoelako euskara eskakizuna sartzea
deialdiak egiten dituenean, eta bestetik unibertsitateari langile horiek formatu ditzen. Eta ez da ikasle euskaldun falta dagoelako, ez? Ikasle euskaldun asko daude? Bai, asko. Ez bakarrik hemengoak, baizik eta kanpotik datozenak. Bai. Erizaintzan momentu honetan esaten da unibertsitatean ikuste dut gehien ikasketa horrek duela, ikasle euskaldun gehien, erdiak inguru hortan uste du da bilela portzentaia. Orduan, erraxena hor litzateke gainera, hasteko, unibertsitatera formazioa ematen hasteko, nik uste dut, hortik hastena litzatekela, nolabait ikaslegoa prest duelako ikasketa horietan sartzeko, euskarazko ikasketetan sartzeko. Eta gaur egun, Nafarroko ikasle askok, beren ikasketak edo lanbide heziketan edo unibertsitatean segitu nahi badute, bere ikasketak euskaraz egin ondoren, batxilergoa bukatu ondoren, askotan kanpora joan behar dutelako, izaten dute, hemen ez dagoelako eskaintzarik aski. Eta horrek, azkenean dirutza da, ez? Eta esfortzu gehiago ezakit, eta azkenean NUP diru publikoarekin finantzatzen da. Bai, batetik nik uste dut hori dela, azken batean diru publiko bat ematen ari zara eta hemengo jendea joan behar izaten du kanpora, kasu honetan edo Gasteiza, Donostiara, Leioara, dena delakora, euskaraz ikastera, baina ez dirua bakarrik, batetik dirua da, ordaintzen duzu hemengo zergak eta hemengo unibertsitatea ordaintzen duzu, baina gero hemengo unibertsitatean ezin egin dituzu ikasketak eta orduan joan behar izaten du jende askok kanpora. Baina hortaz gain, gero jende asko ikasi duen tokian edo inguruan gelditzen da lanean. Eta gu behar ditugu profesionale euskaldun horiek, beraz oso importantea da hemen berian ematea ikasketa horiek euskaraz. Eta agian norbaitek pentsa dezake, euskaraz jakiten baldin baduia, zertarako behar du hezkuntza hori euskaraz. Dagoeneko euskaraz daki, baina ere hizkuntza teknikoa da, ez? Exactamente. Termino teknikoak. Termino teknikoak eta zehatza eta zuzena behar zara izan. Berdin da, ze hizkuntzatan hitz teknikoak dira eta hizkuntza bakoitzean desberdinak dira. Bai, nik uste dute importantena dela lehen esan duguna, euskaraz jakitea, baina euskarak balore bat izan behar du eta jendeak ikusi behar du, bai eriek, bai kanpoan dabilenak, bai lanean ari direnek ere jakin behar dute baloratua dela hizkuntza hori eta ez gutxietsi, eta gaur egun batzutan gutxietsi edo lotsa izaten dute euskaraz aritzeaz, nahiz eta hobeki moldatu euskaraz, askotan. Orduan, nik uste dut alde hortatik oso importantea dela garrantzia ematea. Importantena kasu honetan nire ustean behitzat, ez dakit ustea da, baina goxotasun hori da. Goxotasuna ematen dio euskaldun bati euskaraz atenditzotela ikusteak, hau da, hurbiltasun horrek. Nolabaiteko goxotasuna da, euskaraz egin dit, lasaitu naiz, hobeki sentitzen naiz. Hori importantea da. Baina hortaz landa, nik uste dut, profesionalak, edozein profesiotan egiten den bezala, ahalik eta hobekien eman behar duela zerbitzu hori. Eta horrek eskatzen dio profesional horri, euskaraz bai badakit, goxotasun hori eskaintzen aldut, baina gainera ezagutzak ere behar ditut. Karrera honetan eta ikasi behar ditut nire hizkuntza. Eta prest egon behar dut, aurrean dudana izaten alda gehiago dakiena edo gutxiago dakiena osasun kontuetan, baina ari eman behar dizkiot esplikazioak albezein hobeki. Orduan ikuste dut, importantea dela prestakuntza hori eta baloratze hori. Eta hizkuntzak balio duela arlo guztietan aritzeko eta edozein gai hartzeko. Eta modu egokian gainera egiten duela, ematen duela zerbitzu hori. Eta lehen aipatutakoa, askotan pazienteek lotxatutak hor daudela, eta norbaitek euskaraz hitz egiten dienean? Sartzen dira momentuan, bai. Baina hasieran beti gaztelaniaz. Oso harraroa da, hor sartzea, tipo bat sartzea euskaraz hitz egiten, beti gaztelanieraz. Eta ikusten baldin baduzu kutsu bat eta sartzen zara euskaraz hitz bat,
bakarrik, etxe batekin bai, agur, berdin eta zer, sartzen dira, desiatzen da bitea. Eta orduan zeintzuk dira eman beharreko, hori da eskatzen dena eta ze urratsak falta dira emateko? Urratsak nik uste dut batetik arartekoarekin ari gara eta ikusiko dugu hortik noraino joaten garen, baina egon beharra dago bai erizaintzan ikasketa horietan ardura dutenekin nola egin daiteke, noiz lehenbailen hasi behar dugulako hori eskaintzen. Egon behar da unibertsitateko rektoriakin eta hango karguekin, eta orokorrean unibertsitatean berean egin behar dutela plangintza egoki bat euskara sartzeko. Ez ikasketa hauetan bakarrik, bereziki orain gu ari gara zentratzen honetan, baina ikasketa guztietan beharrezkoa da gogoan izan magisteritza besterik ez dutela ematen euskaraz kasik. Gero bestetan badira kreditu batzu badira euskaraz, baina nik uste dut plana izan behar duela ausarta eta aurrera joan behar duela irakaskuntza hauek. Oraintxe bakartxoko esaten duen hildo horretatik ez da askotan, euskaldunok pentsatzen dugu bai hau etxean aritzeko bai euskara, baina beste arlo batzutan ezin mugitu gara euskaraz ez. Hizkuntza honek balio du beste hizkuntza guztiak bezalaxe, arlo guztietarako. Eta orduan hori ikusi behar dugu, eta hortarako unibertsitatean ere sarrera behar du euskarak. Normalizatu behar da azkenean. Hori da. Arlo guztietan. Horrela bai. Mila esker bioi etortzeagatik eta tartetxoa gurekin egoteagatik eta ea egoera aldatzen den. Hori espero dugu dena. Zuei eskerrak.